Hoxe, beste urte batez hemen gaude. Jora mendia goitzan inauteri aurreko kontzertua itxeko prestatzen. Txistulari banda, udal txistulari banda eta udal musika banda. Eta, betikoa ez, justu inauteri aurreko, inauteri baino bi astelenoko asteburuntan izaten da, oda kaldereroen aurreko asteburun. Eta, aitzaki aproposa, inauteritako repertorioa jotzeko, eta, hemen egoitzan, Jora mendiko egoitzan dauden hau ere, inauteritako giroa pixkat gerturatzeko. Gutzako politia alde batetik, ikusten deulako kaleko festa hori hemengo askok ez dute aukerik izango kalea zehatzeko, askok edo gehienek pentsatzen dut inauteritan kalea gerturatzeko, eta bere gerturatu ezin dianez, guk ekartzen inauterien zati txikioi, musikei dagokiona behintzat, gutzako oso politia da, eta pentsatu nahi dut bere intzako ere, eta hala ematen du kontzertuetan ikusten danagatik behintzat, bere intzako ere politia dela. Eta inauteritan, hemen Tolosan, txarange dute kriston indarra, ez? Mundu guztik horrekin lehotze ditu inauteriak, ez? Txarangekin. Eta, txistuak badu bere lekua ere, eta hortxile mantentzen gara, gure urteroko ekitaldi horiek egiten, txupinazo aurreko sortzeko egiten deguna, txupinazo baino ordu betetxo baleno, idiarenak jotze ditugu txexenetako biegunetan, igandean da asteartean, aldezarreko buelta bat inez, zezenetan ere oten gara. Zezena ondarretara teatzen den bakoitzen idiaren abajoaz, astearte goizeko albora da, ordu, jendea animatu nahiko nuke. Batez ere igual errexena jendea animatzeko astearte goizeko albora da hortan oso giro politia sortzea. Eta hor elkartzen dira bi fauna, ez? Bi errelebotako jendea, gauko errelebotik datorrena, gaua kalen pasata, eta goizeko erreleboa, goizeko txandan, goizeko segitan sartzen dienak. Orduan oso giro politia sortzea, eta horrea animatu araziko nuke jendea. Albora da, astearteko izan. Ni kontzertu hauetan beti urtero errepikatze egiten kontzertu berezi hauek, ez? Oso fetxa konkretuak eta dianetako hauetan, bandako lehenko parteidekin goatzen ez beti, ez? Ni hemen banda honetan 22, 23, 24 urte, amakizkit, 25, ja? Eta, 25 urte horietatik ia urte guztiak, azkeneko 6-7 urte izanen zik, beste taldekide batzukin inditut, baina banda berritu zaigu, dena gazteak sartu dira. Eta, haiekin goatzen ez asko, ez? Haiekin pasatako hainbeste kontzertu, hainbeste xelebrekeria eta momentu. Iñaki, Txirrita, Joselu, Jose eta Joselu. Beste urte betez, bandako kideak Jora mendira igo geha. Izan ere, izugarrizko motivazioa dauko guk hemen jotzeko, esan nahi dulako inauteri bat ozela, pregoian aurrekari badalako, eta inauteritako abesti hauen jotzak motibatzeaz gain alaitasun ere sosten digu. Inauteritako piezak jotzea sortzeit azkenen alaitasuna, azkenen kriston motivazioa, bakizu gertu daudela inauterik eta azkenen alaitasun izugarria transmititzea dituen abestik dira, eta nik uste jende guztiak disfrutatzea dituen abesti batzuk dira. Guretzako inauteri oso ondo pasatzen dugu. Inauteritako musika asko gustatzen zaigu denoi. Kuadrilan asko kantatzen dugu. Eta oso ondo pasatzen. Oso rekuerdo politia da kendik inauteritako. Oso alai edalako, oso herrikoa dena launek eta kuadrilek eta denak alkarrekin, dena paketxu, eta ondo pasatzen. Bandako esperientzia izugarri da izaten, kriston ondo ega pasaten, pila eta ikasten baita besten gandikan, hemen 30 urte goaztenen gandik, eta elkarrekin jotzeaz gozatze dugu, baina baita erantzukizun handia da, eta erantzukizun horren gain hartze dugu, baina ondo pasatzen da kriston guztua ega pasatzen. Oso rekuerdo politia da kendik inauteritako. Oso ona. Guk taberna naite egin duen, eta kuadrilek etortze ziren gure etxea, eta oso ondo pasatzen egin duen. Emakume jantzita eta etortze ziren da, gizonezkok, eta oso ondo pasatzen egin duen.
Irutzait pixkat bi generok parekatu beharko ziala, ze guan dela urte batzuk gehiengo hau gizonezkoa zan, da guain ikusten ega gerozta emakumezko gehiago eta hoi pozgarria da. Hola jarretu beharko zu. Ta gazta handi, apellidua de goni. Gautan dik, dauzke harmona suabe eta gotzea de, bai? Eta hoi habanera da, habanera bat, musike kale gira juteko, plaza Torosea eta desberdina. Oso polita, eta aspaldikoa. Guk tabernan, otxati, ustak izteintzan, arkoirizko direktore, arek maien gainetik dirigitzezun. Otxito, arkoirizkoa joli. Guain, inauterik laizter etortzea datoztela, nik aholkatuko nu jendeaik txintxo ibiltzeko, baino dena disfrutatzen eta beste baita poza transmititzen. Eta hola baita azkenen sustatze dugu bizikidetza denak ondo egotea eta denen artean ondo pasatzea eta ez bakarrik bazuk edo zure lagunak. Baizik eta Tolosa guztia, Tolosa batu bat sortzea eta Tolosan denen artean ondo pasatzea. Lehen urten egon ginen, aurten hemen gare, eta ni nahi eta datorren urtene, hola sezukin hemen otea. Jaiko izkatu beharko jau. Aber launtze jun. Datorren urte arte. Nik piezat aukeratzekotan, oste egin gizen aukeratuko nun, oste egon gizen. Izan ere da piezarik esanguratxuna edo lehenengoa entzuten deuna inauterik Castellanen, beraz motibazioko abesti nagusinetariko da.